emakumen presentzia eusko legebiltzarrean. Horixe da gaurko saioaren abia puntua, izan ere aurreko agintaldian emakume parlamentari gehiago izan ziren gizonezko parlamentariak baino, baina horrek ez du esan nahi feminismoak ere agenda politikoan sartzea lortu ote duen, horregatik gaurko saioan egoera zein den aztertuko dugu, eta aurrerako begirako gakoak eta egin beharrekoak zein diren xeaten saiatuko gara. Legeak kuota jartzen dutenean, hautagai kuota onartzen dutenean, orduan ematen da saltoa. Eta instituzioetan ikusten da salto handia ematen dela. Hortaz, kuota esango genuke, jakin aurrengo galdera izango litzateke, baina bai, baina kuotak zergatik onartzen dira, eta horrek esplikatzen du edo islatzen du gizartean eman dela bilakaera edo gutxieneko kontsentsu bat eman dela kuotaren aldekoa, alegia. Atzean dagoena da gizarteak ikusten duela ezinbestean emakume gehiago egon behar direla erabakiak hartzen diren guneetan, eta horretarako nolabait esateko prest dagoela legeak onartu eta neurriak ezartzeko. Kuotari gabe hori ezinezkoa izango litzateke. Bido, ezinezkoa esaten dutena, bintzat denbora luzean eta izugarrizko oztopoak gaindituta, akaso emaitza berdina lortuko genuke, baina kuotak oso oso garrantzitsuak izan dira. Batzutan ez da bakarrikan alderdien apostua, baizik eta ere, organikoki horrela izan behar dalako, baina emakume gehi egotea ez du inolaz ere ez politika feministak egotea bermatzen. Politika feministak aurrera ateratzea bermatzen duen gauza bakarra da feministak egotea parlamentuan. Lau urte hauetan egin diren gauzei erreparatu behar dugu, ez? Eta nik esango nuke politika feministetan legealdi hau ez duela gainditzen. Eta hauetan, berdintasun lege bat ateratzeko apostua egin zuen gobernuak, bai EAJ bai PSek, baina legealdi hau ezkatu eta berdintasun legea ez dugu. Izan da RGIaren erreforma. Bertan ikusi dugu, nola ez bat sartu bat ere ikuspuntu feminista. Zaintzaren inguruan, politika gutxi ere egin direla, ez? Eta hau COVID-19-arekin argi ikusi dugu ze garrantzia duen. Diagnostiko bat egin dela, adibidez, etxeko langileen egoeraren inguruan, diagnostikoan ere ustez ez da oso mamitzua, asko kostatu da. Urteak eman dira egiten, oso motel junda, eta diagnostiko horrek zekan hainbat ekintza ez dira burutu. Berriz ere legealdia bukatu da, baina ez die implementatu berdintasun politika horiek. Beraz, berriz ere, beste porrot bat. 8. legealditik aurrera, hau da, 2005-tik aurrera, emakumezkoak izan dira presidente beti legebiltzarrean. Parlamentuko presidente emakume izateak eta parlamentari gehienak andrazkoak izateak feminizatu egiten du, zentzu honean, erakundearen aurpegia behintzat. Azken legegintzaldian, esate baterako, parlamentuko 17 batzordetatik 10 emakumezkoak izan dira buru. Barrutik ez dakit hori nola bizi izango zen, baina kanpotik ikusita ondorioztatzen da emakumeek badutela zer esana legebiltzarrean, ezta? Eta horrek edabidetan duten presentzia ere areagotzen du derrigorrean. Presentzia handitu bai, baina politika feministen presentzia ez da antza eraberean handitu. Hainbat gabezia birpasatu ditugu eta aurrera begira hobetzeko zein diren ere nabarmendu dugu. Hala ere, agintaldiak utzi dituzten bai lorpen. Lege transa aurrera atera dela eta hori asko hobetzen duela komunitate transaren egoera, ez? Estigmatizazio hori kentzen duelako, ez? Beste lorpen bat, erdi lorpena izango nuke, aurren kontrako sexu abusuen ponentzia, ez? Lortu da aurrera ateratzea, hauteskundeak deitu zirenean ponentzia aurrera sigioa zen, jadanik nahiko ponente egon ziren, agertu ziren, orain biktimen momentua llegatu da, baina bueno, bai alderdi guztik urrengo legealdian honekin segitzeko apostua egin dute eta horrek uste dut berebizikoa dela eta oso eta garrantzia handikoa dela ponentzia hori. Orduan esan genezake hau direla legealdi honen bilorpenak, baina egia da indarkeria matxistan eta zaintzan egun ditugu nahin errotuak diren bikontuetan, bani esango nuke ez dutela gainditu.
batez ere azkeneko, esango genuke, lau urtetan eman dela behintzat gure kontestu gertuenean, izugarrizko aldaketa edo ematezun aurretik zegoen mugimendu pixkate latente edo eskutuan zegoela ba, estanda egin duela, eta jendeak orokorrean edo behintzat gehiengo batek, baina biztanlegoaren zati handi batek onartu berri dituela aurretik eskatzen ari ziren errebindikazio ugari. Feminismoaren aldetik, aspaldidanik planteatzen ari ziren eskariak, ematen du azkeneko urtetan hartu dutela hola, esateko onarpena edo kontsentsua, kuota onartu zanean, Euskadiko berdintasunan legearen arabera izan zan lehena, duela 15 urte, oraintxe bete ditu, orduntxe, izugarrizko eztabaidak emate zirenea kuotak diskriminatorioak ziren ala ez, hori guztian esango nuke gaindituta dagoela. Zergatik, ba, gizarteak ulertu duelako gauzak egin behar direla eta aldaketak, sakoneko aldaketak direnean eta izugarrizko erro handiak dituen egiturak eta bat mugitzeko neurriak jarri behar direla. Nere eta beste lankide batzuen irizpidetako bat izan da emakumezkoen hitza bilatzea. Eta biztan da apurka eta poliki dijoala hori, baina etenik gabe joan da ugaritzen andrazkoen presentzia edabide. Batetik gizartean bertan emakumeak hartu duen tokiagatik eta hartzen ari den tokiagatik. Baina baita horretarako propio egindako lanari esker. Berri emateko modua aldatzen da, errealitatea aldatzen doan eran baita ere, ezta? Eta, bueno, ba, parlamentoaren ingurura itzulita adibide bat jarriko dut. 2006an, ahotsak ekimena bultzatu zuten, Jone Goirizelaia, orduan herri batasuna zeneko parlamentariak, eta Gema Zabaleta PSN-ekoak. Euskal Gatazkaren konponbidean laguntzeko, ezta? Alderdi eta joera ezberdinetako emakumeek osatzen zuten talde transbertsale aitzindari hori eta bakebidean egindako lanaz aparte, ba, protagonismo berezia emantzien emakumezkoei garaiko politikaren esparruan. Lorpen ugari, aldaketarako jarrera eta emakumeen hitza landu ditugu orain arte, baina zein dira datorren agintaldirako erronka nagusiak? Indarkeria matxista, zaintza eta mugimendu feministaren eta instituzioen arteko harremana dira adibidez horietako zenbait. Bi erronka nagusi dira batetik indarkeria matxista, hori ezinbestekoa da. Emakumeak modu seguruan bere etxetik ateratzeko aukera izan behar dute, duintasunez eta materialki ondo. Eta berreskuratu behar den behar da horren inguruko eztabaida. Nik uste hemen dagoela erronkarik handiena. Zaintzen sistema publiko bat sortzearen beharra dagoela, ez? Eta hori Eusko Legebiltzarrak egin dezake, ez? Eta orduan, bueno, gure helduak, gure aurrak eta abar nola zaintuko ditugu nork eta ze baldintzetan da neustez Eusko Legebiltzarrak hartu behar dion erronka, ez? Zenolako harremana eta zenolako parte hartzea aukiko du mugimendu feministak instituzioekin. Eta nola aitortu nahi dio Eusko Legebiltzarrak feminismoaren, osea feminismoari edo mugimendu feministari bere hau. Zenbat eta emakume gehiago ikusi, ordun eta normalagoa iruditzen zaigu, eta ordun eta erresagoa da defendatzea ba, hor egon behar direla. Hortaz bada dinamika bat, martxan jarri zera aspaldian, baina azkeneko urtetan hartu du ja abiadura. Instituzioetara iristen diren emakumeak, ez dira danak feministak jakina, baina ez dira zertan izan behar ere. Esan nahi etor, aniztasuna dago, ikuspuntu feminista batetik, ez dala izan behar bazoiek emakumeak nahi ditugula erakundeetan, hori bai, baina nahiko genituzke ere emakume feministak ere izateak gehiago. Emakume bat o bi baldin badaude, ba ez da apenas somatuko zere ingo dute, baina pixka gehiago direnean, pixkanak ikusten da, badituztela askotan interes berriak, ez dut esango kontra jarriak, baina bai berriak ekartzen dutelako beraiekin batera, euren sozializazioarekin eta euren bizimoduarekin nola ez, agendan sartzeko gai berri batzuk. Mundu mailan, emakume parlamentariak dira 125 soilik. Europa mailan,
30 dira parlamentariak, emakume parlamentariak. Hor, estatu nordikoak beti gorago agertzen zaizkigu. Espainiako kasuan, neko 47 dira, azkeneko hauteskunden ondorioz, hortaz, esan genezake, legebiltzarra, ere, hori baino, gehiago kokatuta dagoela baina arte, eta ikusiko dugu hauteskunden ondorioz, orain uztailean zer gertatzen den, eta zen olako portzentaia mantentzen den. Emakumea karlo publikoan ikusgarri egitea ezinbestekoa da. Eta oraindik badago zeregina horre, esaterako, ba, garaia da, Andrazkoa izan dadin Euskadiko Autonomia Erkidegoko lehendakari. Gizarte honen garapen soziologiko eta politikoari nik uste dut ja badagokiola hori. 40 urte joan dira autonomia erkidegoa jaio zenetik eta hor zor historiko bat pilatu da eta uste dut hori konpontzeko garaia ere badela. Saioaren hasieran esan dugu, emakume parlamentari gehiago egoteak ez duela zertan bermatu politika feministak ere martxan jartzea eta hori argi utzi digute gaurko gonbidatuek. Aurrera pausoak bai, baina egitekoak ere asko direla nabarmenduta. Bihar berriz beste gai bat ekarriko dugu saiora, komunikazioaz arituko gara, zein diren alderdiek jarraitzen dituzten komunikazio estrategiak eta beraz bihar izango dugu hori izpide.